Nafar biologa eta Hego Euskal Herriko Greenpeaceko koordinatzailea den Lorea Flores dugu gurekin platoan. Ongi etorri, Lorea. Mila esker. Zer modu zaude, zuia eroso ez, komunikabideekin ja nahiko ohituta. Bueno, hoitzen hasia, baina ez da justo gehien gustatzen zaidana. Karo, azkenean, zu Greenpeaceko, Hego Euskal Herriko koordinatzailea zara, ez? Eta azkenean, gertatzen dira horrelakoak, ez? Azkenean, horrelako postu batean, behar duzu bai ala bai, ez? Komunikabideekin igual kontaktu bat izan, eta igual ez da gustoko duzuna, ez? Baina ohitu hartzara, ez? Bai, abiez, nolabait hemengo Greenpeaceen hemengo ordezkaria naiz, eta horren barrenean baditut zer egin jaunitz, eta horietako bat bada, ez medioen aurrean deklarazioak edo ematea, ez? Eta bada zerbait ohitzen joan naizena, baina ia da hasieran zela gutxien maite nuen funtzio, gutxien maite edo gehien gorroto nuen. Zenbat urte eramatzazu Greenpeaceko ordezkari edo koordinatzaile moduan? 2018ko azaroan hasi nintzen, hor, ja 6 urte pasatxo. Eta nola izan zen aldaketa hori edo? Imaginatzen duzu lehen igual ere Greenpeaceko parte zinela, baina igual beste modu batez, eta nola izan zen pausu hori? Egia, bazkide nintzen, ez? Ni ikasketak Bilbon egin nituen, biologia ikasketak, eta han nintzela ikusi nuen Greenpeacean barna zebilela, eta nozbait deitu nuen parte hartzeko aukerarekin, eta momentuan lortu nuen bakarra izan zen bazkide izatea. Eta hor gero, biologia ikasi nuen, ikerketan jarraitu nuen, eta hietu zen momentua, lan mundura, alde batera bertzera salto egin behar nuela, eta hor iritsi zitzaidan lan eskaintza bat, Greenpeaceen hori, ordezkari izateko, eta kurrikuluma bota nuen, eta hola iritsi nintzen. Beraz, bazkide izatetik bakarrik, horretara joan zinen? Bai, hori... Ez ziren tarteko pausuak egon? Ez, hori Bilbon nintzela hori voluntario, ez, parte aktiboago batean sartzeko gogoa izan nuen, baina ez nuen lortu, eta gero, karrera, tesia, horrek nolabait irensten zaitu, eta idea utzi nuen, gero ja bertzelan eskaintza iritsi zitzaidan arte, eta bai. Biologa bezala, beti izan duzu argi edo Greenpeaceen lana edo beharrekoa zela, edo nola deskubritu zenuen, hau da, igual ez gara hain konsiente igual lehenera bezaroan, eta igual gero deskubritzen ditugu horrelakoak existitzen direla, edo... Bai, egia errante ez dakit nola iritsi nintzen konsiente izatera. Nik uste, beti ingurumena animaliak bada zerbait niretzat garrantzitsua izan zela, ez? Eta horregatik ere azkenan ere biologia ikasten bukatu nuen. Eta unibertsitatean nik uste dut igual lehendabiziko lotura izan zen gehiago herri mugimenduari lotua, ez? Hor militatzen hasi nintzen, gehiago igual hezkuntza edo, ez? Hizkuntza eskubideen inguruan, ez? Baina gero, biologia nintzen ez ere, sortu zitzaidan kezka hori, militantzia hori ekologismora bideratzeko. Hori errandudan bezala gero urte batzu zentratu dago nintzen tesian eta horrek erabate irentsi ninduen, eta hori, ekologismoan militatzera nintzen iritsi orain arte, Greenpeaceen egon arte. Eta ardura postu batetara llegatzeko, ez? Ez esan zenuen, eskaintza hori edo eskuartean zen neukala, eta bota zenuela esan zenuen, aurrera, saiatuko nahi, beldurra izan zenuen, edo pixkat horrela sentitu zenuen igual, ez dakit gai naizen postu hau hartzeko, edo sentitu zenuen ez, nik egin dezakete arazorik gabe? Gaina, ordezkari izan behar nuen ez, baldintzetan eskatzen zituzten gauza pila bat. Eta, ni ordura arte profesionalki ikerketan arituan nintzen, ez, tesia bukatu, ero postdoka egin nuen, eta ikerketan arituan nintzen, bino gero hor eskatzen zituzten bertze gauza profesionalki behintzat nituen egin. Erran nuen, aukera bada, ez etza badut,
eta bota nuen kurrikuluma. Eta hor gero errantziaten, kurrikuluma gustatu ditzaiela, eta inen nituela bertze prueba, ez? Zirela bat artean hori, ez? Rol joku batzuk, medio baten aurrean elkarrizketa bat egitea, edo politikari batekin bilera bat egitea konbentzitzeko aldaketarik egin zezan, eta honek egin dituen proba horiek, bueltatu nintzen etxera, eta erran, saiatu naiz, eta ongi dago. Eta hortik aste batera, pare batera deitu ziaten, eta postua zurea da, eta ni. Zer? Erraten zian eskak, ez zaude ados, eta ni, bai. Ez nuen espero, eta ez nuen, ez nintzen inondik inora konbentzitua lortuko nuen, bai. Eta zuk uste duzu hauetakoak ez, emakumezkoei askotan gertatzen zaizkigula? Hau da, zenbait postuetara ez dakit iristen saiatu, baina beti presez gaudela sentitu edo ez garela gai gauza horiek egiteko? Nik uste dut haunitzetan emakumek zalantza gehiago egiten dugula gure gaitasunen inguruan batez ere. Gaitasun horiek baldin badaude lotuta ez, publikoki gure ahotsa, irudia esposatzerako orduan, ez? Eta gure hitzak inporta behar badu, ez? Hori da, ni inoiz zenun imaginatuko gai nintzenik, hori medio bateri, orain bezala, ez elkarrizketa bat ematea, eta nire ahotsak nahiko pixu izanen zuen. Iruditzen zait, agian igual hori ez, gizonak errexago, hainbat espazioetan hitza errexago hartzen dutela, ez dutelako olako zalantzarik egiten ez, beraien ideak edo hitzak zentzurik daukaten momentu horretan edo ez, eta ustut emakumeen kasuan baietz. Eta adibidez, komunikabide buruz garela, batzutan gertatzen da ez, igual emakumeen itxura, igual esaten dutena baino, igual pixu gehiago ematen zaiola, ez? Batzutan, igual egiten da ez dakite nola doan jantzita, edo zen nolako itxura duen, edo ez? Horrelakoa uste duzu horrek ere eragina duela? Bai, eta ez komunikabideetan bakarrik ez. Adibidez, nire antzeko lanpostua dugun personak Espainiar Estatuko Greenpeacen errateko moduan 4 gara. Eta kasualidadez bertzeiruak gizonak dira, ez? Vale. Eta adibidez baita bilera politikoak, politikariekin bilera bat izaterakoan, hor segun ze alderdirekin biltzen zaren, edo ze espaziotan, jaunzkera ere begiratzen da, eta nire sensazioa bada gizonentzat errexago dela, ez, bakero batzukin, kamiseta batekin, eta segun ze ator edo, ez, gizonak gutxi betxi pasatzen ere, emakumeen kasuan, ez, niretzat adibidez, segun ze, gaina, ez, ni nire izateko moduangatik, edo janzteko moduangatik, segun ze espazioetan zer jarri nola, ez, zailago. Nik ikuste ditut argazkiak eta iruditzen zaitez, dozen gauzarekin nire lankideek errexago egiten dutela, nik baino, ez. Eta gauza buruz hitz egin duzu zuen artean? Gainontzeko ordezkariekin? Ni beraiek hiruekin, eta ohartzen dit. Zerbait, kuriosoa da. Gero ere, badago bertzen eskat, ez da zehazki nire postu berdinaz, berea zentralizatuagoa da, edo Madrid, baita ere, momentu batean zen Greenpeace areaka edo departamentuka antolatzen da ere, gure funtzioen arabera egan dezagun. Eta gure arean, momentu batean bazegon kopuru handi da gizonena eta neskak gutxi batzuk. Eta horrek ere sortzen zituen egoera batzuk, hori ez, desberdinak ziren gizon horientzat eta hor kasu horretan ginen bi neska horientzat eta azkenean ikusi genuen behar genuela espazio bat. Biei gertatzen zizkigun gauza horietaz hitz egiteko, debatitu edo batzuetan ere bakarrik zenbertzerik gabe askatzeko, nola eman diezaiokegun oneri bueltaz, igual beraien gehiengoa gizonak ziren eta beraien nola igual ez zieten hain bertzera egiten, ez zuten arazorik ikusten hor eta zuek bai. Eta guretzat bai. Eta zenolako mekanismoak edo zenolako ezakita ondoriotara llegatu zineten horrelako egoeretan ez, aurre egin ahal izateko edo erosoago sentitu ahal izateko?
Bueno, garrantzitsuena ikusi genuen, behintzat espazio hori izanta, ez? Elkarrekin identifikatuta, ikusten genuen etzela zerbait persona bakarrik, ez? Bazula zer ikusia gure genero identitatearekin eta gizarteak nola ikusten gaiten, eta gure lankideek nola ikusten ziguten, eta hori ja behintzat, ez? Hor ikusten duzu, hori arazoa ez dela zurea bakarrik, ez? Eta hori identifikatzeak laguntzen du, eta orduan, ez, horrekin gero errexago da, ez? Bertzen antzinean esposatu eta aldaketak bultzatzea. Egia da, Greenpeace barrenean olako aldaketak ere ez dira hain zailak edo, komien artean, igual bertzen presa batean edo nintzen bezain zaila, ekofeminismoa adibidez bada gure oinarri bat, eta emakume dexent, igual justo gure area zen pixko deszerzio bat, ez gero eta emakume gehiago gaude, orokorrean erran nuke ez dagoela desberdintasun hori bertzetoki batzutan egoten alden bezala, ez gure zuzendari esekutiboagoan emakume bada, ez dakit ez. Orduan, normalean ez direa hor kaso aitzelarriak izaten, Badaude gaur egun edo ekologismoa lotuagoa egon da emakumeekin? Edo orokorren ikusten duzu ez dagoela genero identitate batekin edo hain lotua? Dituen baloregatik edo, ez? Ezkenean zaintza, ez? Karo, hor erraten diren gauzak, logikak erraten duen eta gero praktikan niretzat aldatzen diren gauzak, ez? Adibidez, erraten dela Euskal Herrian sortu ziren lehendabiziko mobilizazio ekologistak edo izan zitezken, Bilbon hasi zenekan industrializazioa eta kutsadura hori hasi zen bai umeengan, daizku umeengan, pertsonengan osasun ondorioak izaten, ez? Eta hor erraten denez, izan ziren lehendabiziko emakume batzuk erandu inguruan honekin kezkatuak eta hasi zirela kontua pixko mugitzen, gero ez, mobilizazioetan berriz ere ez, izlari nagusiak gizonak ziren, ez? Orduan, naizta, igual, emakumeek egin dituzten zaintza rol eta horiengatik, haunitzetan eragina jasaten duten lehendabizikoak edo eragina zohartzen diren lehendabizikoak emakumeak dira, gero ez, borroka edo ez, bat bihurtzerako orduan, paper nagusiak edo gizonenak dire. Eta hori gero ere, ni hasi nintzenean Greenpeaceen eta orduan gero Euskal Herrian ez, mugimendu ekologistekin, bertze eragileekin eta lanean ikusi nuen gauzat zen, hemengo Euskal Herriko mugimendu ekologista mitikoetan, edo denbora luzea zeramatzen kolektibo, plataforma eta barretan, gehiengoa gizonak zirela eta gainera, adin batetik gotxiko gizonak, ez? Eta gero bazauden bertze eragile batzuk agian berriagoak, ez? Ze oroitu 2019an Gretarekin eta sortu ziren Fridays, Extinction Rebellion, Greenpeace bera, ez? Eta hor mugimendu berri hauetan daude emakume gehiago eta gazteago. Eta hor ere kuriosoa zen niretzat nolako, ez? Kontrastea edo. Genero eta generazio adin, ez dakit bazegoen hor. Arrakala edo. Egia da ere, adibide oso hona eman duzu, ez? Gretarena izan zenez, azkenean referente bat bihurtu zen, eta neska gazte bat zen, eta, karo, igual, nik uste elkarrizketa hauetan, ez? Badarmatzagu ja ez dakit hogei bat edo, eta erreferenteen kontua beti agertu da, ez? Azkenean, karo, ez baldin badituzu erreferente askorik, ez duzu horrekin konektatzen hain beste, ez? Eta igual, horrelako emakume gazte bat izatea munduan igual erreferenteik handiena ekologismoarekin lotuta edo momentu horretan, karo, azkenean horrekin igual konektatzen dute gehiago emakume gazteek, ez? Dudari gabe, eta erreferenteena dudari gabe garrantzitsua dela, eta eske gaur egunera hasten bagara, ez, Euskal Herritik kanpo ere, Gretak kendu eta olako ekologismoan, adibidez Espainiar estatuan, ez, ekologismoan erreferenteak diren personengan pentsatzen, eta segura eski bururatuko zaizkigu bort gizon edo sei eta bakarrik emakume bat, ez? Aitzez errexago zaigu oraindik ere erreferente gizonezkoak bilatzen emakumeak baino, eta hori kezkagarria da, ze
adibidez ez, orain Nafarroan abiatzeko puntuan dago aldaketa klimatikoaren herritarren asanblada, eta ni hor adituen taldean nago, eta adituak adibidez proposatu behar zituen, hainbat jenderi galdetu zitzaion, eta hor saiatu 12 gara, 12 aditu, eta saiatu ziren 6 eta 6, osea 6 gizon eta 6 emakume izaten da errantzuten proposamenen artean, haunitzez gizon gehiago zeuden emakume baino, eta klaro, aditu horiek ekarriko genituen ikuspegi edo gaiak, haunitz aldatu daitezke, ez, gizon edo emakume izan ere, orduan, kezkagarria da oraindik ere, ez, emakumeen erreferentzia falta hori. Eta zergatik osatzen zaigu hainbeste emakumezkoei aditu garela sentitzea, inkluso zuk, esan duzu, adituen artean, noski zarela aditua, ez? Ez, askotan niri gertatzen zait, eta elkarrizketa hauek egiterakoan ikusi dugu, ez? Nola ez dugu sinisten, ez? Eta haiek ez dute inoiz zalantzan jartzen, nahiz eta gu baino gutxiago jakin, ez? Bai, nik uste haunitz dagoela oraindik ze gizartean bizi garen, nola ezten gaituzten, eta nahi gabe, hori, portaera ikasiak ditugu. Hori, batzar batean, haunitzez gehiago kostatzen zaio emakume bateri hitz hartzea, ez, lehendabizikoa izaten hitz hartzeko gizonezko bati baina, gizonak segidan hartzen dute hitza, nahiz erran behar duten hori igual ez den garrantzitsua. Eta gainera asko proiektatzen dira, ez? Asko itzeketen dute, hitz egiten dugu gutxiago edo, ez? Bai, edo gero igual, ahotsa, ez da, nik uste dut, gero ere hori nola ez duten olako zalantzarik barnean, segura eski erraten duten horretan, hitze ziurrago dirudite, eta horrunez, agian irabazten dute nolabaiteko rekonozimentu gehiago, ez? Eta igual emakume batek erranduen hori bertzea bezain garrantzitsua da, baina konfiantza falta horrek edo, agian gero ez dio hain erreferente egiten, ez dakit zergatik gertatzen, baina gertatzen da. Eta zuek Greenpeace barruan, saiatzen zarete horrelako ezagin dinamikak edo egiten edo ezakiten neurriak hartzen, adibidez, genero kuota aipatu duzu leheno, ez? Saiatu, igual 6 aditu emakume edo 6 aditu gizon edo izaten, ez? Hartzen dituzue kontuan gauza guzti horiek edo zen neurri? Bai, kuotak jartzeaz aparte, normalean batzar bat egin behar baldin bada, edo ez, jendea haunitz egon behar den espazioetan, prestatzen dire dinamikak ziurtatzeko hori espazio seguruak direla, igualdula, ez, zer erraten duzun, nahiz eta zuk pentsatu igual ez dela hainen relevantea igual bada, ez, hori da pasatzen zaiguna, eta gero haunitzetan egoten da dinamizatzaile bat, edo ez, dinamika bat antzinera eramaten duena ziurtatzeko bertan dauden guztien edo gehienen edo behintzat parte hartu nahi dutenen ahotsa jasotzen dela, ez? Eta horretan adibidez nik ikasten ari naiz haunitz eta ikusten dut gero eta garrantzitsuagoa dela, ezin dela, ez? Zuk batzar bat egin behar baldin baduzu, ezin da egin. Zer iritzi duzue eta moderatu gabe utzi, zeren orduan inork ez du hitz egiten. Edo hitz egiten dute beti berdin. Eta gero aipatu dituzu ere lehen, askotan bildu behar zaretela politikariekin edo, eta imaginatzen dut batutan horrelako bileretan gertatuko zitzaizula, edo ez, emakume izateagatik nola hitz egiten zaituzten zuri edo zure kide gizonei, ez? Bai, politikariekin igual ez zait hain bertze gertatu zeren edo ni bakarrik joan naiz, edo Greenpeaceko kide gizon batekin joan baldin naiz, normalean dira bolondresak edo militanteak. Eta orduan, kaso horretan bakarrik nire kargoarengatik nik uste dut ja horrek ikustarazten nola baiteko badutela hori, eta horren politikarekin olakorik ez zaita honitz gertatu nioa. Adibidez, gehiago bertze eragile ekologista herri mugimenduarekin egiten ditugun batzarretan pasa izan zaizkidala gauza, ikusten gara dela, ez? Behin oroitzen naiz prentsaurreko bat eman behar genuen eragile batean,
ez? Eta horren erabaki zen, bi emakume izango ginela, bakoitza eragile desberdin batetakoak solastuko ginela prentsa aurrekoan, eta batean gu ginen solastu behar genuena, gu ginen prestatu genuenak prentsari zer erranen geniola, eta justo prentsa aurrekoa baina 5 minutu lehenago etortzen gizon bat erratera guk zer erran eta nola erran behar genuen, ez? Eta hori seguraski gizon, bozeta maleak gizon bat izan behar balu, ez zioten egin izan. Olakoak igual gehiago gertatu zaizkit, olakoetan, ez? Bai, batzutan ere agertu dira elkarrizketetan ez, igual naiz eta zu izatea igual koordinatzailea zuzendaria, eta igual praktiketako batekin, zure kasuan bolondez batekin joan, pentsatu bera, gizona izateagatik ez berari igual zuzendu, ez, gauzak eta esateko. Eta horrelako kasuak ez, komentatzen dizkidatenean da, eske, hausnartzeko zerbait, ez, ze azkenean badirudi hori, hobetu dugula, ez, edo ematen ditugula zenbait pausu, baina horrelako egoeretan, ohartzen zara, eske... Bai, egia da, gero adibidez ere horren naiz pentsatzen bertze gora, lankideekin ere pasa zaitez, normalean igual zerbait prestatzen ari garenean, goten gara Greenpeaceko langile desberdinak, igual bat delakoz komunikazio arduraduna, bertzea da ez dakiz ez, eta bakoitzak ditu bere ardurak, ez, eta pasa izan zaizkit, igual, gauz bat nire ardura dena, lankide bat, gizon bat, bere ardura ez dena, nire arduretan sartzea, ditzen zaiolako ez dakit posible duela, edo berak hobeki eginen duela, eta eskerrak, ni adinarekin eta esperientziarekin edo, ikasi dut pixko batzutan mozten, eta gero izango naiz bordea, baina erratu dute barkatu honetan ez sartu, hau nire kontua da, ez, nire lana da, eta nik uste dut nahiko ongi egiten badaki dela, beraz ez sartu, ez, baina batzutan nekagarria da beti ematen du kondoa ateratzen ibili behar zarela, zure ardura, zure espazio hori errespetatzen. Bai. Zer nolako mekanismo edo erabiltzen dituzu horietakoetan, ez? Hau da, txikia ez sentitzeko edo igual hori gai izateko mozteko edo esateko baizu ez pasatu edo hau nire kontua da edo... Beti ez da erresa, ez? Eta baita ere batzutan seguntaz espazio eta zeinekin gertatzen den, ez duzu beti berdin erreakzionatzen, ez da erresa izaten, ez? Kontu batzuk bat ez hitz argi ditudanean, dakit hori nerea dela, saiatzen naiz modu egoki batean, baina adierazten ez, nik uste dut ere emakume haunitzetan gertatzen zaiguna, nahiz eta ikusi zerbait gaizki dagoela edo gure gainetik pasatzen ari direla, hori ez gara ausartzen erratera, erran dezadek edanaren gatik edo batota ze inporta du ez duolako garrantziarik ez, baina ez dakit, zu gaitzara, zu hor zaude horretarako, orduan eskein horrek ez du zure gainetik pasa behar, eta modu egokian nik uste dut toke horiek ematea garrantzitsua dela, beraiek ere ohartetzeko, ze inorrek ez badia deus erraten beti berdin jarraituko dute. Hori da, igual ez dira ez da ohartzen, ez? Bai. Bai, interesgarria ez, nola sortzen diren dinamika hauek eta oso antzekoak direla esparru gehienetan, ez? Ze, hori ni programazio nuenean ikusi dituen gauzatu, argi, ez? Baina hain lanbide ezberdinetako emakumeak elkarrizketatzen eta hain paralelismo handiak ikusterakoan, pentsatzen ditez, nola benetan aldatu genezake hau, ez? Hezkuntza aldetik nik uste saiatzen ari garela, ez? Aldaketa esorrazten edo berdintasun batean hezitzen, ez? Baina zer gehiago egin beharko genuke hauekin apurtzeko? Nik uste dut zaila dela, ez? Hor burua ahitziarria izan behar duzu horretan, ez? Eta ni, ia da, Greenpeace nagoela eta ekologismoa, baina, feminismotik ere haunitze edaten dut, feminismoan ere militatzen dut. Eta orduan, ez da gila bada zerbait nire buru barnean aitzargi dagoena eta borroka personal batzat ere badutela, ez? Baina pena da, ez da, lehen
Nafarroako aldaketa klimatikoaren herritarren asanblea aipatu dudan horretan, ba hori, ez, berdintasun kuota horiek ezarri dituzte, baina adibidez gero izan dituen adituen batzarretan, ba teorian bazagoen talde edo ez, talde dinamizatzaile bat, baina nire ustez ez zuena sobera ongi dinamizatzen, eta bale, hor bagina 6 emakume eta 6 gizon, mino batez ere, gizonek solasten zuten, eta inorrek ez zion mozten ez hitzartze denbora, ez zuen inorren moderatzen aseguratzeko ez, hori denek solasten genuela, horrun, kuotak eta haitz ongi daude, bino gero ez bada bertze zerbait, bertze mekanismoren bat ezartzen, ba berdin jarraitzen dugu, ez, orain ere bari gara pixkat ikusten ze saio egonen diren, ze aditu etorriko diren gutaz aparte formakuntza lanak egiteko herritarrekin ere bai, eta hor ere berdin, ez, aipatzen diren erreferente pila bat gizonezkoak dira. Eta ez baduzu lan estra bat egiten ez. Hemen badaude gizonezkoiek denak bezain bertze balio duten emakumeak eta ekarri behar dire solastera. Ez, bada jende oraindik igual hori ez duena hain presente buruan eta bueno, ez, bada nola baiteko borroka bat, ez? Bai. Eta hori presente eduki eta alden guztietan txertatzen joan behar. Karo, agian fokoa baita ere egon behar da haiek konturatzean, ez? Eta haiek pauso bat atzera ematean, ez? Eta haiek hori abisatzea konturatu, ez? Ni adibidez, klaseetan aurrekin batzutan ere egiten dut zenbait ariketa eta haiek konturatzeko nor hitz egiten duen denbora guztian eta norrez, ez? Orain hitz egiten duzuenak, orain arte hitz egin duzuenak ezin duzu hitz egin. Erdoan, batean, entzuten dira beste gauz batzuk, ez? Zeagian hori fokoa jartzen baldin baduzu, hitz egin, baina gainontzekoei ez baldin badiezu isilarazten, igual ez du inoiz funtzionatuko, ez? Bai, eta hori, ez, pixko bueltatuta ere norreri ematen dioguna hotxa eta zer referente, hori ez, ekologismoan baditugu erreferente batzuk eta hitzaldiak antolatzen diren momentuetan, batean bat famatu edo ezagun egiten da, eta batean hitzaldi guztiak edo ez, gonbidatzen zaio persona horri, ez. Eta ni harritu naiz, zenbat ezagutzen den edo horietara zenbat gonbidatzen den gizonezkoi eta zenbat emakume badauden, seguraski merito berdinak edago gehiago dituztenak, baina jendeak ez ditu ezagutzen. Eta horrek ere sortzen dit kuriosidadea, zergatik ez dakigu hori ez, BC3an Basque Center for Climate Change edo olakoetan badaudela emakume ikerlari superpotente batzuk ematen aldigutela kriston hitzaldiak aldaketa klimatikoaren inguruan eta nola aurre egin, eta ez ditugu ezagutzen, ez? Fernando Valladares, Antonio Turiel, ez dakit olakoak ezagutzen ditugu, eta Maria Jose Sanz, Maia Pérez Orozco, ez olako bertze emakume batzuk, ez ditu jendeak ezagutzen, eta zergatik gertatzen da hori. Zu adibidez, karreran zeundela, ikasten zenuen oiei buruz, hau da, entzuten zenuen emakumei oiei buruz, edo gehiengoa ziren gizonak. Nola deskubritu zenituen hori, emakumezko referente asko zeudela? Egia erran, karrera garaian gehienetan gizon, aurkikuntza edo bertzea edo deskribatzen zuten abiztenak edo gehienetan gizonak ziren, baina egia da tarteka ordurako sartzen hasia zirela horren atzean haunitzetan zeuden emakumeak, baina nik gero eta gehiago gaur egun ezagutzen ditudan erreferenteak dira interesa jarri dudalako, hori espazio feminista eta ekofeministetan mugitzen naizelako, eta hor azkenean ezagutzen duzu, interesa jartzen duzu, eta baita bilatzen duzu, badan ere kezka bat bakarrik hitzaldi horietan gizonak egotea, eta orduan nahi gabe edo interesagatik nire interesatzen zait, jakitea ze emakume dauden gaur egun formakuntza askirekin, esperientzia askirekin, gizon batek ematea alduen bezain hitzaldi interesgarria emateko. Horretarako ere garrantzitsua da emakumezkoak egotea edozein erakundetan ordezkaritza edo koordinazio edo zuzendaritza postuetan, ez? Azkenean, haien ardura baldin bada ez, eta haien kezka baldin bada, eta
ezagutza hori lortzen baldin badute ez azu bezala, ez? Ba, nire kabuz, ez? Nire ardura zelako, ez? Ba, lortu ditut guzti hauek deskubritzea, ez? Agian, tarte horretatik, ez? Igual plazaratu aldituzu, ez? Edo erakutsi, ez? Edo ez dakit proposatu, ez? Ba, horrengo, ez dakit, hitzaldian edo nik zerrakit, ez? Ekarriko dugu, hau begira aurkitu dut, ez? Ze bestela baita ere, ez? Aurrekoan ez dakit nori ere entzun nion, ez? Elkarrizketak lotzerakoan, ez? Niri interesgarriak iruditzen zaizkidan pertsonak ekarriko ditut, eta joan, pues denak dira emakumeak eta bai, niretzako interesgarriak, bera emakumea zen, ez? Baina batzuetan kontrakoa gertatzen da, ez? Igual. Bai, hori, osea, nik uste dut kontutan hartu behar dira olako gauzak, eta badela ardura bat edo zein gauza antolatu behar duzunean, ahalik eta hots dibertsidadea handiena jasotzea, eta bueno, batzuetan, bueno, emakumeek bakarrik osatutako mailak beharko ditugu, eta bertzetan ez adibidez, dela urte pare bat uste dut jaz, Donostian antolatu genituen transizio energetikoaren inguruko jardunaldi batzuk, eta orduan ere sensazioa batzen ere energiaren inguruan, berriztagarrien inguruan solastean batez ere gizonak solasten zira perfil teknikoa zutelako edo. Baina orduan ere ematen ziren mezuak edo eztabaidaren ez da jo muga edo ardatza toki batean zagon, ez? Eta nire sensazioa zen, gertatuko zen, mahai inguru batean bakarrik emakumeak jartzen baditugu eta transizio energetikoari ikuspegiko feminista batetik heltzen badiogu. Eta egin genuen, saiakera, 4 emakumez osatutako mahai bat osatu genuen, eta hitz interesgarria izan zen, ez? Eta eztabaida joan zen, gaur egun dagoen eztabaida hori makro berriztagarriak edo distribuitua edo hortik askaz harago joan zen, eta bai, hitz interesgarria, ze batzutan hori hitzaldia, konbertsazioak bertze ikuspunto batzuetara eramaten zaitu eta haitz garrantzitsuak direnak ere bai. Eta ze iritzi duzu adibidez, horrelako emakumeak zientzian, ez? Duela gutxi ospatu egin zen egun hori, ez? Edo horrelako martxoak 8az aparte, ez? Horrelako egunaz izatearen garrantziari buruz, ze uste duzu? Haitz garrantziko ditzen zaizkit, hasteko, hori ez, pena da egun horietan bakarrik egitzea batzuetan, ez? Baina, beharrezkoak izaten jarraitzuten ikustu dut egun horieri esker, hori erreferenteak bilatzen jarraitzen dugula, ikustarazten jarraitzen dugula, eta ez, adibidez, solasten genuen emakumeek ditugun zalantza horiek ea posible ote dugun ikustu dut ez, olakoekin nolabait ere ez, erakutxeta bertze emakume batzuek egin dutela, zergatik gu ez, agian denbora gehiago beharko dugu olakoak egiten pasa, ez, benetan emakume guzti gure ADN-ean ere azkenean eramateko, nolabaiteko segurtasun hori zergatik nik ez. Bai, ze batzutan ikusten da, simboliko bezala ez, baina justo aurrekoan ere, eskola batean lan egiten dut baita ere, eta ari ziren lan zen, jein udalen, asuntoa edo, ez, bere lana, ez, eta, karo, ni pentsatuz, ez, hori irakasle, emakumezko irakasle batek aukeratutako emakumezkoa zientzian ospatzerakoan, ez, eta oso interesgarria nola, haiek ikusita gero egin genuen antzerki klase bat, ez, eta egin zuten antzerkia, eta beri buruzko istorioa, ez, berregin, ez, eta horrelako esperientzia batekin edo jakindore batekin etxera joatea, ez, ni ez dut oroitzen, ni txikian nintzenean horrelakorik egin genituenik. Ez dakit ez da egun hori ospatzen zenik. Nik erran nuke zerbait berria dela. Ez da gizon bat urte izanen dituen, baina hori karreran nintzela igual azkeneko urteetan bai hasi zen egiten, baina hori ez, 10, 15, 20 urte zariko gara, badaudela urte batzuk, olako hainen errotua dugun gizarte matxista batean, edo hain bertze urtez, historian zehar referente bakarrak gizonak zirenean, hori ez, oneri buelta emateko 15 urte agian ez da aski, ez, eta erraten dudan, oraindik ere emakume referenteak hainbat gaietan topatzea kostatu egiten zaigu, ez
ez daudelako, edo ez dagoelako gaitasunik bertzerik gabe, ez zaizkigulako bururatzen, ez? Eta holako asteak egunak izatean ikustu laguntzen dula bilaketa lan hori egiten, ikustarazten da hortik gutxira, ez, mai inguru bat, edo zerbait antolatu behar baldin magu erraten, bira, egun honetan egon ginen emakume honekin solasten, dakigu hor dagoela, eta aurrerantzean ere berarekin kontatuko dugu, ez. Ze kristalezko zabai uste duzu jarraitzen dutela existitzen eta badirela garrantzitsuenak ez apurtu behar ditugun horiek ekologismo munduan? Bueno, uste dut erreferenteak izatea falta zaigula, ez orain, arriskatuko naiz, erranen nuke, lehen erran duna Greta, eta ez, Espainiar estatuan Jaio Herreroz aparte, hola superrezaguna den bertze emakumerik, ez dakit, erranen nuke ekologismotik kanpo, ez, edo, dagoen jendeak ez dakiela normen, ez, edo, eta orduan, erreferenteak solastunak bilatzen, oraindik badugu lana, ez, bozera male potenteak nik uste dut badirela, baina ez diogula errelevantzia nahikorik eman. Eta nola ikusten duzu ekologismoaren mundua hemendik, edo egoera, hemendik 5-10 urtetara? Hori, nola dago mundua, ez dakit. Bai, ez dakit, niretzat, bada, momentuan, dugun momentuagatik, mugimendu garrantzitsuena, erran larrialdi klimatiko batean gaude eta biodibertsitatearena, eta hori ez badugu soluzionatzen bertze denak berdin izanen du. Ez dugu izanen non gure aktibitate ekonomikoa, non bizi, planeta pikutara joanen da, edo behintzat planeta ez, baina guri bizirik mantentzea albidetzen diguten baldintza pikutara joanen dire, eta agian planetak hor jarraituko du, mino gizakiak ez, orduan ne ustez badagoa hori, zindartu beharreko sektore bat, errandudan bezala militantzian gaudenak hein handi batean, ere adin batzutik goitikoa gara, gazteak igual falta zaizkigu, eta gero erran dut ere emakumeen ikuspegia indartza ere garrantzitsua dela, feminismoan gero eta antzinera pauso gehiago ematen ari gara, bai feminismoak eta bai ekologismoak salatzen dituzten arazoetan, dauden krisi anitzetan, oinarria berdina da, sistema kapitalista, sistema patriarkala, lehenesten dula onura ekonomikoak lehenesten ditula, eta ez bizia reproduzitzeko ikusgai edo ez, benefizio ekonomikorik sortzen ez duten horiek, baina bizia mantentzeko beharrezkoan diren horieri ez dira garrantzirik ematen, ez orduan. Nik uste dut bereziki ekologismoan garrantzia duela, hori emakumeen ahotsa indartzea, emakumeen ikuspegia, genero berdintasuna, arrazak, ez hor sartu gaitezke mila kontutan, baina badagai bat nik uste dut bereziki beharra duela, emakumeen ikuspegian. Eta horrelako Trump bezalako tipo batzuk egiten zuten atzerapauso guzti horiekin, ez? Adibide bat izan zen, ez? Baina egin duena orain paperezko pajita haueia onartuta zeuden, ez? Mundu mailan, eta plastikozko pajitetara bueltatzearena, edo horrelako, egiten dituen astakera guzti horiek, nola hartzen dituzue? Nola hartuko ditugu, ez? Batzutan, ez du erranen amore emateko gogoa ematen duela, ez? Baina, larriak dira, ez? Ikustu duzu zenbat evidentzia zientifiko dagoen, ez? Kontrako norabidera joateko, eta holako persona batzuek, muzin egiten diote, zientzak erraten digun guztiari, baina esko gerna jende pilatek bozka eman diola, ez? Eta bai, kezkagarria da, eta hor, lan handia du ez,
Egia da igual ekologistak eta zientziak ez, hau hitzetan jarri diogula garrantzia handia datuei, ez, edo empirikoki demostratzen diren gauzei, baina ikusten ari gara ez, gazteleraz erraten da dato mata relato, baina ez da horrela ez, eta horren, igual ikasi behar dugu nola eman buelta ez, eta nola jarri benetan garrantzitsua dela ekologismotik dugun egoerari buelta ematea. Eta ja, bukatzean gaude, baina ze esango zenioke da bez ekologismoan edo inkluso, ardura postu batetara hautatu edo nahi duen emakume bateri. Esan duzu baita ere, gazteak falta zirela, ez? Eta... Nik uste pasatzen dela, egia da batzuetan iristen, ez? Ni ere haietu nintzenean nire postura ez nuen esperientziarik, eta horrek ere sortzen zian zalantza. Bino denek badugu ikasteko gaitasuna, eta orduan oinarrian zu bertze dozen bezain baliagarria zara, ez? Zuk uste bauzu aukerak dituzula edo minimoki, konfiantza izan, emakumeagatik ez du erran nahi ezin duzunik, ez? Eta hori nahiz da hasiera batean zalantzak izan, denborarekin denek badugu ikasteko gaitasuna, moldatzeko gaitasuna, eta emakume dugu izan, berdin du, posible da. Norrek erranentzian niri egonen nintzela guan hemen elkarrizketa bat ematen, eta banago, ez? Oso ongi, Lorea, ja bukatu dugu, ez dakit zerbait geratu zaizun hor esateko. Ez, sinestea posible dela, ez botatzera atzera, eta norbait gure gainetik pasa ezkero, ez, moztea eta guk gure tokia defendatzea zilegia dela, ez, beti modu honez egiten bada. Bai. Eta modu honez egiten bada, eta ez bada modu honez egiten, orduan ere... Segun egoera batzuetan modu txarrak ere agian, ulergarriak dira, batzuetan ere... Depende zeren kontra jo bar denez. Bueno, horrekin geratuko gara, Lorea, eta mila esker etortzeagatik. Mila esker zuri ere. Eta sorte hon, proiektu guztietan eta ea ematen diogun buelta, egoerari. Hau nitze egiteko dago, horregonen gara. Oso ongi, mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.